Kaixo, gaurko klasean zenbaki ordinalak zer diren ikasiko dugu. Prest al zaude? Goazen! Zenbaki ordinalak elementu batek segida baten barruan duen posizioa adierazten dute. Gaietatxoekin ikusiko dugu. Lehenengo gaietatxoa, bigarren gaietatxoa, hirugarren gaietatxoa eta laugarren gaietatxoa. Konposizioa. Zifra bidez idazteko zenbakia gehi puntua jartzen dugu. 10 punto, 2 punto. Letra bidez idazteko zenbakia gehigarren jarriko dugu. 10garren, 2garren. Hona hemen adibide batzuk. 3garren txirrindularia oso azkarra da. 2garren taldeak gol bat sartu du. 6garren korrikalaria helmugara iritsi da. Jarraian ariketa bat utziko dizuet. Zuen kuadernoa edo orri batean ariketa egin eta azkenik animatu zaitezte eta erantzunak komentarioetan jarri. Erantzun beharreko galderak. A. Zenbatgarren tokian heldu da Karmele? B. Nor sartu da 12garren? C. Zenbatgarren dago Telmo? D. Nor da sailkapeneko lehenengo neska? E. Eta nor doa 13garren tokian? F. Zenbatgarren dago Bearen atzeko korrikalaria? Eta gogoratu, bideoa gustatu bazaizu ez ahaztu harpidetzea eta like ematea. Aio!